Plazer handiz dakargu gaur Armairutik plazara Hernanin jaiotako proiektua, baina honezkero Euskal Herrira leioa zabaldu duena eta zinegoak jaialdian saria jaso duena Ibai Fresnedo Pozarren kolpez kolpeko lantaldearen parte izanik, halako proiektu bat sustatu duzulako gure zorionik beroena, noski baietz. Bueno, eskerrik asko bai maikide guztiei, eskerrik asko ere bai gure bide honetan gure kideak izan direnei, gaur egoitza Arbiol etorri behar zen, baina oporretan dago, eskerrak, a ver cuando me toca, eta egia esan guretzat sari hau oso berezia da, ze ez gara industriako kide, gara aktivista, gara Irukilarrosa kooperatiba lan egiten dugu, eta nahiko proiektu txikia da, orduan, uste dut aitortza badela, batez ere Hernaniko eta Euskal Herriko LGTB memoria historikoari eta eskertzekoa da. Eta hau esan da, argi dago momentu zaietan gabiltzala, beharrezkoa dela memoria historikoan arakatzea, batez ere LGTB pertsonen bizitzetan arakatzea, eta ez dira pasako, badatoz, baina ez dira pasako. Eskerrik asko, eta gora, borroka transfeminista. Kaixo ekipo! Ez dira pasako, hori bota nuen zinegoaken saria jasotzerakoan, uste duelako nahiko garaizaiak bizitzen ari garela, ikusten ari gara nola Espainiar estatuan eta ez bakarrik Espainiar estatuan, baizik eta Europa mailan ere bai ultraeskuinaren gorakada oso evidentea izaten ari dan, instituzioetara sarbidea ere badute, jada, boterea badute instituzioetan edo lortzen ari dira, eta Euskal Herrian antifasistak izan garen eta garen horretatik badakigu, segurazki birpentsatu behar ditugula gure estrategiak ultraeskuinari eta eskuin ideologia liberal horri aurre egiteko. Gerra zibiletik gaur egunera arte Euskal Herri mailan segurazki oso modu ezberdinetan artikulatu dela ultraeskuina, askotan Euskaditik edo Euskal Autonomia Erkidegotik ikusi dugu Nafarroan nahiko potente ibili dela, Euskadi mailan edo Euskal Autonomia Erkidegoan eskuina oso presente izan dugu ere bai, instituzioetan, nahiko potente, nahiko politikan liberalak txertatzen, EAJaren kasuan. Eta, garai hauek ez dira errazak justuki eta LGTB pertsonen kasuan eta emakumeen kasuan, ez? Bizitzen ari garelako sekulako erreakzionalismoa, feminismoaren aurrean eta LGTB gaien aurrean, horrek ere nolabait sortu du gorroto diskurtsuen gorakada eta ez bakarrik hori, baizik eta hori nolabait materializatzea eguneroko indarkeria eta bestelako fenomenoetan, eta oso argi dugu aurre egin beharko diogula, aliantzak sortu behar ditugula gure artean, eta ekidinez bakarrik ultraeskuinaren sarbidea instituzioetan, baizik eta kalean gure egunerokoan elkarbizitza horretan nolabait ultraeskuinaren ideologia ez edatzea. Orduan, argi daukagu hasi behar garela antolatzen aliantza horiek sortzen, esan dudan moduan, eta badatoz, ez dakit datozen, esango nuke badaudela eta beti egon direla. Orduan, hori presente edukitzea importantea da, batez ere herri mugimendutatik eta edo behintzat erakunde instituzionaletatik kanpo politika egiten dugun artean. Armairutik plazara, zenbat historio oraindik ere kontatzeke eta gure memoria historikoaren eta memoria biziaren parte, hori ere gogoan hartzeko kontua eta presente izatekoa. Zenbat kontu oraindik ere kontatu eta konpartitzeko eta nola ez ikasteko eta gizarte bezala hobetzeko. Aizue, joan aurretik, Ibai, dokumentala ikustera joaten denari hitzaurre bat, gomendioren bat, aholkuren bat. Hitzaurre edo aholkurik, nik uste dut edozein dokumental ikusterako garaian ikuslea prest egon behar dela narratiba berriak entzutera, ez? Gure kasuan, gure dokumentalean, azken hamarkadotan egon diren mugarri batzuk plazaratuko ditugu, mugarri horiek probestuko ditugu LGTB pertsonen bizitzak mahai gainean ere jartzeko, ez? Hainbat gai lantzeko,
Eta, bueno, ez dut aipatu, baina dokumentalaren izena Armairutik plazara deitzen da, justuki behar dugulako narratiba nahiko dramatikoetatik narratiba eraikitzaileetara igarotzea, ez? Hori behar dugu, ez, Armairutik atera ikusgaitasuna bermatzea eta plaza hartzea, hori da behar duguna. Eta zentzu hortan, importante izango da, horixe justuki, ez? Ikuslea prest egotea horretara, entzutera, empatiatik ere gorpuztera, bizipen horietan guztietan egongo diren elementu horiek importanteak izango direlako, eta horiek gorpuztea importantea izango delako. Eta batez ere, aitortza ariketa bat egitea, empatia ariketa bat egitea, aipatu dudan bezala, eta hausnarketa ere egitea, ez? Eta hausnarketa hori ingurukoekin partekatzea, hori da garrantzitsuena. Laxe, aurrerapena ekarri dizuegu, baita egileen ahotsa ere, orain badakizu, ikustera joan, plazatik Armairura baino, Armairutik plazara joateko ordua delako, eta geure ordua ere heldu denez, eskerrik asko, beste bain ere horretzateagatik, bihar bueltan izango duzue, hementxe Antenatika eta Albistegi azidoa, bezain profesionala, noski baietz, eta 24 orduz nahi eran sare sozialetan aurkituko duzue kolpez kolpe, noski baietz. Eskerrik asko, hor bestalan izateagatik. Bihar arte, jo. Ni oso bakarrik sentitu izan du nahi zentzu hortan, erreferente faltagatik gehien bat. Enulako inor ezagutzen, pasatzen zitzaioni, nahi pasatzen zitzaioni. Los 90 fue muy duro. Con mi primera novia aquí en Hernani nos escupían, nos empujaban, nos decían de todo. Netzako oso batera dijoazte. Mugimendu feministan hastea eta Armairutik ateratzea. Nerabezaroa LGTB izan da, nahiko gogorra izan zen jasandako homofobiangatik. Yo no salí del armario tan pronto, ¿Qué va? O sea, bueno, me costó un montón, pero un montón. No es tanto un perjuicio social, sino yo creo que es verdad. Es verdad que es difícil que una vez que sales en televisión, un medio con tanta audiencia, a partir de ese momento dejas de ser la persona que eras completa con tus gustos, tus opiniones, tus cualidades, tus errores y tal, y te conviertes en la lesbiana o el homosexual. Nos planteábamos pedir el cielo, pedir el cielo porque ya vendrá después el con las rebajas y será mucho más cortito el asunto, ¿no? Ser conscientes de lo que iba a representar ese programa y al mismo tiempo satisfechísimos de poderlo hacer, ¿no? Donostiako amentea, esan, esatu mailan gehien bat, esan Mirakontzako aldapan divertegarria zen. Osea, atatzegian ondo pasatzea. Eta egia esan oroimen oso nahi ditutela gare hortako gaueko giroa. 8 o 10 mujeres que nos juntábamos, empezamos a irnos de bares y a darnos besos en los bares. Si nos mirábamos, nos dábamos más besos todavía. Si teníamos que partirnos la cara, nos la partíamos. La libertad que nos daba mucha gente conocida sí que había, pero bueno, siempre había de 0 grados a los que había que canear. Así de claro. Adibidetzat ere hartu alko litzateken herri bada, Osea, heteronorma Hernanin oso presente dago. Beraz, horrek gero ondorio batzuk dauzka. Norma hori izateak eta bisibilizazio handia izateak LGBT-fobia ekartzen du. Jasotzen dugun indarkeriakin gertatzen dena da, ez duela ikusgarritasunik, espada oso une zehatz batzuetan eta ez edabidetan momentu batzuetan, baina egunerokotasunean jendeak pairatzen dituen hoiei zaie horren beste arreta jartzen. Moieren historia 18 urte nituela jaso nuen eta guziz kasualidadez izan zen. Facebooken bere karta irakurri nulako, justo nahi zalantzan ditulako, transnintzan, zertzan gertatzen zitzaitena, eta eragina izugarrizko izan da, ez? Euskal Printzesa jarri nun, basikamente, kriston koinan nulako enplan kuadriakoekin, laneko jendeakin eta beti esaten printzesa bat nintzala, no seke, eta egia da, en plan, beti danik izan naizela kriston parafernalia, zentzu hortan, Barbie bat.
oztopoz betetako bide bada izan ere, esan bezala, iruditzen zaineri, sistema dagoela eredu nuklearrari begira. Ez banatua, eta bai, etxe bizitzak daude prestatuak horretarako. Ezkonduta baldin bazaude, eskubide batzuk dituzu, eta ez beste batzuk. Ezagit dena, ez? Ospakizunak nola egiten diren, bidaiak nola eskaintzen diren. 2014ko urrian 25an nire Andreakin ezkondu nintzen, Lore Lujanbiokin. Eta hau da, lehen kontatu beten bezala, beste pedrada horietako bat, non bromo batekin hasten den eta bukatzen duzun, esate genunik, bezperetan esaten nuen zen osaio dela esman oso. Bauka lagun bat esaten duna, zuri ze gustatzen zaizu, haragia edo arraia. Bai, berarentzat heterosexuala zea edo homosexuala zea, ez. Eta, bueno, nik askotan esaten diot, denetari gustatzen zaidala, ez, entremesak, lehen platerak, bigarren platerak, postreak, eta ondo edan da gaine.